Urduri jartzean lortu zuen, ja, tensio kontu. Disko alai eta martxosoa. Alabari jaramon egitea pentsatzen ari zara, ala fantasia bat da. Nik uste dut, niri mugitzen hauten indarreak edo sortzera bultzatzen hautenak, hoiekin kantu alai bat egitea ez dela oso bideragarri niretzako, baina noizbait kantu alai bat egiteko erronka hor dago, eta heltzen diot erronka horri. Managerraren atzean iritsi, abestu eta alde. Musika izarrak ukiezinak zarete? Bueno, ez dakit, izar naiz konsideratzen. Eta iruditzen zaite hemen Euskal Herrian badauzkagula hainbat abantaila eta hainbat desabantaila, abantailetako bat nik uste dut bai beste sortzaileekin eta publikoarekin eta gertutasuna dela. WhatsApp audio luzeak bidaltzen dituzuenak heavy taldeko solo amaitezinak egiten dituzten gitarristen espeziekoak zarete. Badaukat ohitura WhatsApp audio luzeak bidaltzeko. Nire inguruko hainbatetan abisatu dit mesedez edo deitzeko edo gauzak laburrago esateko. Sortea izan dut oraingoan Arrigurikoek beraien dokumentala osatzeko erabili egin dituztela, eta horrek ematen dit nola egiteko kuartada bat aurrerako ere. Soinu proba desastre hutsa izan da. Zer egin behar du halakoetan lider batek? Nik nire baitan badaukat olako norbait, kontzertu batzuetan esaten didana, gaur lanerako buzoa jantzi eta piko ipala. Eta balio izaten dit. Interneten bilatzen hasi eta Googleek Einaute Lorrieta, Uxue Alberdi proposatzen digu. Uxue nire bikotea izateaz gain, nire lehengo entzulea da, kontrasterako lehengoa, eta diskontan eta aurrekoetan ere hainbat letra idatzi dituena, eta literatura pila bat nire eskura jartzen duena, nire konplizea zentzu guztietan. Gipuzkoan bizkaitar eta Bizkaian gipuzkoar, nongoa zara? Hau egia da. Bizkaian nire ni Gernikarra naiz, eta nire inguruan beti erdi txantxetan izaten didate, erdi traidore bezala edo ihes egin izan banu bezala Gipuzkoara, eta Getarian bizitzen daramatzat 14 urte, eta uste dut ni sekula ez nautela Getari hartzat hartuko, beti izango naiz bizkaitarra, ez da.